Euskadiko salserotik Zumaiako showmanera pasabar dio orentxe bertan. Bauz hor norbait itzala egiten, Bai, itzala eta bueno, eta gauza gehiago. Ni nago como un flan, esaten. Zeba! Bueno, bera lortu du bintza zalantzen egotia. Bigarren aukera bat emango diote. Zure kasuan? Minimo hori. Minimo hori. Oida. Bakit salsero zarela, parranda zealea ere bada, bazarela bintzat. Gaur lortu bezkero helburua ze? Gabian eta nola ingo duzu, nola ospatu edo? Bueno, beti ere zaintzen estarriaz, jarritu bali maet, datorren ostiralian berriz ere, bueno... Karakoe batean abestuz, horrela ospatu behar duzu. Bai. Ados, eta nizurekin. Bai. Daga, sartu jotxo. Eskerrik asko. Jon, honek emati Santelmo daitukele hemen. Bai. Bueno, horrek lasaitasun pixkat ematen du behintzat. Bai, bueno, berda beti. Jon Urbieta, Zumaiarra 23 urte. Zer dela eta aukeratu duk Los Bravosen Black is Black delako klasiku hau? Bueno, niri aspaldiko musika, lehenoko musika gustoko dut, eta bueno, esan zidaten, abesti bat aukeratzeko eta saiatzeko originala izaten, behintzat, beste inork ez aukeratzea abesti hori, pentsatun, abesti hau, ez dut uste beste inork aukeratuko dunek, eta honekin. Lortu dek, gainera beltzez ator, ea nola defendetzaken kantu. A ver. Baina, sorte hon. Eskerrik asko. Black is black. I want my baby back. It's red, it's gray. I see she went away. Whoa. What can I do? 'Cause I'm feeling blue. I can't choose. It's too much to lose when I love so strong. Wow! Maybe she will come back to me, then I can't go wrong. Black is black. I want my baby back. It's red, it's gray. See, she went away. Whoa. What can I do? 'Cause I'm feeling blue. Hey, 'cause I'm feeling blue. Yeah. Eskerrak, Jon, eskerrak, 24 urteko azarela, eta garai hartan ez zinela jaio zebestela, diskotekak ez dakit nola jarri gauzen dituzken. Bueno, ondo kantatzea ezinbestekoa dela argi daukagu, eta zuk ere showman bat zarela ere uste dut argi daukazula. Ze kantatzeko modua, mugitzeko modua, eta hemen montatu duzuna ikusita gero, benetan, zalantza bat badaukagu, jakin nahiko genuke bat kantatzen, hainbeste aktuatu gabe, hau da, sobreaktuazioak ere ez zaizkigu gehiagik gustatzen. Beraz, zalantzan zaude eta bigarren aukera izango duzu. Bai, eskerrik asko. Ai, banakin. Bentajakin jokatzea bere desbentaja baizu. Zein da bentaja? Hori, urtea diala ja kameren aurrian, eta horrek ere lasaitasun puntu bat emate izu. Inigokin bat nator. Joera dut imitatzekoa, eta ordun horrek igual alditera eman sobreaktuatzen.